Badator, 23. korrika. Zure herriko kilometroa ikusi nahi duzu? Erreserbatu ezazu 11ko web orrian eta prest dagoenean zuzenean bidaliko dizugu. Sartu, irubebikoitza 11.eus/23 korrika atarian, bete zure datuak eta bideoa prest dagoenean jasoko duzu. 11, zure begirada, gure begirada. Nik ez dut inoiz izango Porsche-ko mugikor bat. Inoiz ez, mugikor berri bat, hilean oso gutxiratik. Orain Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung Boss G hau hilean 9 euro ordainduta. Eta oraindik bezero ez bazara ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Ertzaintzak bukatu du Tolosako inauterietan polizien oldaraldiaren eraginez zauritutako gazteen inguruko ikerketa. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburu Josu Erkorekak eman du Ertzaintzaren ikerketaren ondorio nagusien berri. Haren arabera, begian larri zauritutako Bilabonako gaztea istiluetan parte hartzen ari zen, ez zegoen kasualitatezan eta aurpegia estalita eta botilak jaurtitzen ari zirenen alboan zegoen gertatzen ari zena grabatzen ari zela. Erkorekak gaineratu duenez istiluak sigla batzuen denda ostean antolatzen dira azken asteetako Ertzaintzaren oldaraldiei erreparatuz. Atarrabiako udalak Euskal Herriko armarria ezabatu beharko du herriko frontoitik. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak eman du ebazpena argudiatuta ikur hori paratzeak berekin dakarrela posizio politiko jakin baten aldera lerratzea eta hortaz botere politikoek bete beharreko neutraltasun politikoa urratzen duela. Ertzaintzak realaren 50 bat jarraitzaile arriskutsu identifikatu ditu eta 20 bat ibilgailu miatu ditu gaur gauean Donostiako Reale Arenan jokatuko den Txaspioseko partidaren segurtasun operatiboaren barruan. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak zehaztu duenez, miaketetan Ertzaintzak 15 golf makila, metalezko barra bat, aizto bat, bilabana, makila luzagarri bat, hainbat bihurkin, mailu bat, bengala bat, metalezko 3 bisagra, hainbat buruberoki eta eskularroak konfiskatu ditu. Gainera, Ertzaintzak 2 taldeetako zale erradikalen artean hitzorduak detektatu ditu elkarri eraso egiteko. Traktoreak Gasteizko Lakuako zelaigunera iritsi dira gaur goizean eta Eusko Jaurlaritzaren aurrean hasi dute antolatuak dituzten 3 protesta egunetatik lehena. Administrazioari erantzun zehatzak eskatzeko hala nola nekazaritza politika bateratuaren ordainketa eta 2023ko urteko bezaren itzulketaren aurrerapena eskatzeko. 330 bat traktore inguruk parte hartu dute gaur Gasteizko protestan Eusko Jaurlaritzaren egoitzaren aurrean egindakoan. Nazio Batuen erakundeak arrazoizko motiboak ditu adierazteko Hamasek sexu indarkeria erabili zuela bai joan den urriaren 7an Israelen egindako erasoan, baita ondoren ere erasoaldiaren egunean baitu zituenen kontra. Talde islamistak ordea jokabide hori eduki izana ukatu du eta Nazio Batuen txostena arbuiatzen duela jakinarazi du gaur. Arratsaldeon deizuela, eguneko argazkiari ekingo diogu Tolosako gazte zauritua istiluetan parte hartzen ari zela esan du Erkorekak. Begian zauritutako gaztea ez zegoela kasualitatezan eta istiluak sigla batzuen denda ostean antolatzen direla ere esan du azken asteetako Ertzaintzaren oldaraldiei erreparatuz. Zauritutako persona ez zegoelan kasualitatez, istiluen barruan zegoen, parte zegoen, foamak eziola zuzenean berari aurpegian emon, aldez aurretik beste bat eman ziola, besoan,
Horren ondorioz botila eskutik erore egin zitzaion lurrera eta errebotea eman ziola aurpegia. Talde honetan, indarkeriaz sartu zen ertzain taldeak erantzunkizunei aurre egin behar die. Bide luzea dugu egiteko, orain, baina denok batera lortuko dugu. Bide beretik, martxoak 3an ertzaintzak izandako jarreraz ere hitz egin du. Atarrabiako udalak herriko frontoitik ezabatu beharko du Euskal Herriko armarria. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak eman du ebazpena argudiatuta ikur hori paratzeak berekin dakar. Arazo teknikoak izan ditugu, hurrengo albistera pasa bait gara, bestela ere, hurrengo albistera pasako gara. Euskal Herriko 7 probintzia biltzen dituena armarria kendu egin beharko dute Atarrabiako frontoiko hormatik ikusi. Atarrabiako udalak herriko frontoitik ezabatu beharko du Euskal Herriko armarria. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak eman du ebazpena argudiatuta ikur hori paratzeak berekin dakarrela posizio politiko zehatz baten aldera lerratzea, eta hortaz botere publikoek bete beharreko neutraltasun politikoa urratzea. Bueno, tamalez, ez da sorpresa sartutako berria, ze, bestelakoetan ere izan ditugu antzekoak, eta, penarekin hartutako berri bat da guretzat, ez? Azkenean, badirudi, euskaltasunarekin zer ikusia duen edo zer, kendu behar dela gure paisaiatik, eta horrekin ez gaude inondik inora doz, noski. Ebazpen honen bidez, Nafarroko Auzitegi Nagusiak atzera bota du Atarrabiako udalak 2023ko iraileko sententzia baten aurka jarritako helegitea. Sententzia horretan ere, Iruñeko administrazio auzietarako 2. epaitegiak legez kontrakotzat jo zuen herriko frontoian Euskal Herriko armarria paratzea. UPNek jarri zuen salaketa hura, herriko udalak armarria berriz pintatzea erabaki zuenean. Berri honen aurrean, Mikel Oteiza Atarrabiako alkateak albistea ez dutela ez ustean jaso adierazi du. Magistratuen arabera, Euskal Herriko armarria ikur neutroa izan badaiteke ere, ezin uka daiteke ekimen politiko nabarmen bat dagoela, zeinak helburutzat baitu Nafarroa integratzea Euskal Autonomia erkidegoan. Auzitegiaren ustez, erakunde publiko batek ezin du ikurra erabili. Oteiza alkateak armarriaren simboloa kulturala dela adierazi du. Zerbait kulturala dela, hor egiten den jardueraren nolabait simbolo izan daitekela, ez azken finean euskal pilota jokatzen da, eta euskal pilota eta euskal kulturarekin batera pixka bat hori oinarri hartuta paratu genuen armarria. Beraz, naiz eta goiz den, Atarrabiako udaletik gaia juridikoki aztertuko dute eta honen aurrean zerbait eginen dute. Euskararen arloan azken aldian etengabekoa da Euskararen aurkako oldarraldi judiziala. Hedabidei erreparatu besterik ez dago. Esaterako Nafarroan eremu mistoko osasunbideko zerbitzuetako lanpostuetan Euskararen ezagutza meritu gisa baloratu alizatea onartu da. Edota Bizkaian, Bizkaiko Foru Aldundiko 257 lanposturen egonkortze promozio eta esleitze prozesuak baliogabetu dituzte Euskararen ezagutza eskatzea diskriminatzailea dela iritzita. Gaia egiteko Idurre Eskizabel Euskalgintza Kontseiluko idazkari nagusia dugu gurean. Ongi etorri Idurre. Eskerrik asko, arratsaldean. Euskal Herrian lurraldez lurralde egoera desberdina bada ere, nola baloratzen dituzue azken berriak? Ezin ondo baloratu, ez? Ze batean eta bestean, ongi aipatu duzun bezala, kontseilutik eta Euskalgintzako askotariko eragile askorekin batera aspalditik salatzen ari garen oldarraldiaren agerraldiak ikusten ditugu behin eta berriro, ezta? Eta Nafarroako kontseiluaren irizpen hori halakotzat daukagu, eta dudarik gabe Bizkaiko Diputazioan gertatu dena, edo berriki, astebete lehenago edo 10 egun lehenago Gipuzkoako Diputazioan gertatutakoa ere oldarraldi judizial horren parte da.
Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban euskararen ezagutza egiaztatzen duten ziurtagiriak esleitzeko sistema aldatu egingo da. Lakoak onartu berri duen sektore publikorako euskararen dekretuaren arira, ambizioa falta zaiola uste duzue kontseilutik, zer dela eta? Bueno, egin dugu, gure irakurketa, ez da ahaztu behar Jaurlaritzak onartu berri duen dekretuak nolabait Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publikoan, zerbitzu publikoan euskararen erabilera arautuko duen dekretua izango dela, eta dudarik gabe administrazio publikoa eta bertatik egiten dena eta bertan aurrera eramaten den jarduera oso elementu garrantzitsua da, batetik herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko, oinarrizko eskubideak bermatzeko, eta horretaz gain euskararen normalizazioan aurrera egiteko. Eta alde horretatik kontutan izan behar da aurreko dekretuak 27 urte egin dituela indarrean, 1987koa zela. Araudi horrekin ari ginela. Eta behin 2024 iritsita Euskalgintzaren Kontseiluan argi dugu badaudela zumeak administrazio publikoaren arloan behar den euskalduntze prozesua aurrera eramateko. Hau da, bermadadin administrazio publikoa izan dadila Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publikoa batetik herritarren oinarrizko eskubide horiek, hizkuntza eskubideak bermatuko dituena, eta bestetik momentu honetan euskararen normalizazioan aurrera egiteko behar dugun tresna. Eta zoritxarrez, etorri zaigun testua, etorri zaigun araudia, etorri zaigun legedia, ez da horretarakoa. Utxune ugari dituela esan duzu, lakoaren dekretu hau, orduan, zeren erakusle dela esango zenuke? Bueno, guke badaude, onerako baloratzen ditugun gauza batzuk, esate baterako nolabait bere eragin eremua handitu egingo da, zerbitzu publiko guztira zabalduko da, naiz eta ertzaintzan, osakidetzan eta justizian 10 urte barrura arte ez den indarrean jarriko. Baina, hor badago aurrera urrats bat. Hizkuntza eskakizunen egiaztatze prozesuan asimetriak aintzat hartzea ontzat jotzen dugu, ahozkotasuna eta idazteko gaitasuna, segun eta lanpostu bakoitzean bete beharreko eginkizuna zein den, herritarrei eman beharreko zerbitzua zein den, modu asimetrikoan baloratzea, ezta? Edo ontzat ematen dugu hizkuntza eskakizuna bera laneko hizkuntza erabileraren bidez egiaztatu ahal izatea. Baina funtsean akats nagusi bat ikusten diogu. Eta da, ez diola epemuga bat jartzen administrazioa euskalduntzeko prozesuari. Hau da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazioko lanpostu guztietan euskararen gutxieneko ezagutza betetzeari. Eta hori egingarria da eta kontseiluak badauka egitasmo bat landuta, gehiengo sindikalarekin landuta gainera, gehiengo sindikalaren bermea dakarrena, eta egingarria dena. Ze kontutan izan behar da, datozen 15 urteetan gaur egungo sektore publikoko langileen erdiak erretiroa hartuko duela, eta hori ordezkatzera datorren belaunaldia dela nolabait azken 50 urtetako normalizazio politiken ondorioz euskalduntze maila edo zabaltze handi bat dakarrena. Datu batzuk ematearren momentu honetan 25 eta 55 urte artean dituzten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarren 77% da, edo euskalduna edo euskaldun hartzailea. Eta adintartea 16 eta 25 bitartera jaisten badugu, proportziori 180%ra iristen da. Beraz, zumeak eta baliabideak, giza baliabideak badaude hori egiteko, hau da, gizartea horretarako prestatuta dago, epemuga horretan egin alizateko. Eta ez da halakori jasotzen. Eta eperik jarri gabe halako helburuetarako epemugak, ebaluazio neurriak eta urrats zehatzak jarri gabe, nekez egiten dira helburuak, ezta?
epemugak falta direla uste duzue beraz. Hasieran esan bezala, administrazio publikoetako langileek euskara jakitearen eskakizuna bigarren plano batean jarri dute. Euskal hiztunon hizkuntza eskubideak urratzen ari direla esango zenuke, hau da, langileen ikuspuntua ikusi dugu, baina administrazio publikoetara doazenen eskubideak ere urratzen direla uste duzue? Bueno, honen guztiaren emaitza da, hau da, nolabait administrazio publikoko langile guztiek gutxieneko zera ez, euskarazko ezagutza hori ez izatea dudarik gabe euskaraz bizi nahi dutenen, nahi dugunon eskubideak urratzeko oinarri bat jartzea da, hori alde batetik. Eta gero bestetik badago osagai bat eta da euskara lan hizkuntza izateko aukerarena. Ze batzuetan badirudi euskararen normalizazio eta hizkuntza eskubideak administrazioarekin daukagun harreman horretara mugatzen direla, ezta? Herritarra zerbaiten bila doanean eman behar zaion erantzun horretara mugatzen direla. Baina eskubideak eskubide izan daitezen bizitzako arlo guztietan izan behar dira praktikagarriak eta aurrera eramangarriak eta gorpuztugarriak, ezta? Eta hor sartzen da lan eremua baita ere, ezta? Eta hizkuntza eskubideen parte da euskaraz lan egin ahal izatea. Eta administrazio publikoak bere langileei ere eman behar die, ez, aukera hori. Bi aldeetatik, ez, huts egiten du. Baina diodan bezala, nolabait gutxieneko euskararen ezagutza bat ez badute izaten langile publiko guztiek nekez bermatuko dira euskaraz ardazten garen herritarren eskubideak. Lehen aipatu dituzun datuak erreparatuz gainera, egingarria ere badela ikusi daiteke, hau da, etorkizunera begira epeak jarrita, badagoela nahiko hizkuntza gaitasun, administrazio publikoetan ere euskara naturaltasunez eta normaltasunez erabiltzeko, ezta? Bai, egitasmoa hor dago, landuta dago, 15 urtetako epea jarrita dago, aurre ikusita nun gertatzen diren, ze arlotan gertatzen diren ze ataletan erretiroak, eta diodan bezala kontutan hartuta horiek ordezkatzera datozen belaunaldiak, euskalduntzea belaunaldi horietan orokortua eta zabala dela. Bizkaian, hizkuntza eskakizunen aurkako bi sententziaren ondorioz, kolokan daude erakundean egonkortzeko bidean ziren 257 lanpostu, hau esan dugu aurrez ere, euskara eskatzea diskriminatzailea dela iritzita hartu dut erabaki hau. Egungo lanpostuetan, ehunka langile eragiten die euskararekiko ezagutza, korrelako epaiek, aipatu duzun bezala, herritarroi eragiten digu. Orain, egoera honen aurka elkarretaratze bat egingo duzuela eta lab sindikatuekin batera bihar, Bizkaian Bilbon izango da, eta zer aldarri erongo duzu orduan? Bueno, pixka bate azken boladan egiten ari garen aldarrikapena, ez da? Oldarraldi judizial bate bizitzen ari garela, baina oldarraldi horrek bere oinarri politiko eta mediatikoa ere badaukala, eta oinarrian badaudela batetik hizkuntzen auziaren eta hizkuntzen elkarbizitzaren gaineko ikuspegi supremazista bat, Hego Euskal Herriko kasuan gaztelera jartzen duena guztiaren oinarrian, hori batetik, eta gero bestetik hizkuntz eskubideak lan eskubideekin kontra jartzeko premisa faltsu bat, ezta? Ze epai horien edo helegite horien abiaburuan dauden eta epai horien inguruan sortzen diren, edo epai horietan ematen diren argumentuetan, hainbatetan aipatzen da hori, ezta? Lan eskubideen kontrakoak direla. Batetik lehen esan du dana, ezta? Eskubideak
oso izateko, bizimoduko arlo guztietan gauzagarri izan behar dutela. Nik emakume naizen eineko eskubideak ez dauzkat administrazio publikoarekin bakarrik harremanean, baizik eta nire bizitzako arlo guztietan izan behar ditut, baldin eta eskubide izango badira. Hizkuntza eskubideak ere oinarrizko eskubide dira eta beraz ezaugarri hori dute. Beraz, lan eskubide ere badira. Euskaraz ardazten garenok badugu euskaraz lan egiteko eskubidea. Eta bestetik, ematen du, hor eta gainera Bizkaiko sententzietako batean aipatzen da epaian, diskriminatzailea dela, lan aukeren ikuspegitik euskara eskatzea, enplegu publikorako sarbidea ezabatzen dela. Hor, Bizkaiko diputazioak berak argudiatu zuen, halakorik ez dagoela, sarbidea ez zaiolako inori debekatzen, lehiatzeko aukera da, eskubideetan onartzen dena, ez dezagun ahaztu, enplegu publikoa lortzeko bidea beti lehiaketa bat izaten dela, eta hor, herritarrei zerbitzu hori egokien emateko prestatuta daudenak hobesten direla. Hau da, lehiaketa publikoetan behin da berriro uzten dira kanpoan hautagaiak, ezta? Beraz, sarbiderik etzaio inorri eragozten, nahi duen guztiak parte hartu dezake eta gainera prozesuan bertan egiaztatu dezake hizkuntza eskakizuna. Baina, neurtzen dena, lehiaketa publikoa denez, hor hautaketa prozesu horretan egiten dena da, zerbitzu hori ondoen emango duena hautatu. Eta hor dudarik gabe euskararen ezagutza oinarri bat izatea ezinbestekoa da gurea bezalako gizarte batean, non milaka herritar euskaraz ardazten garen, milaka herritarrek euskaraz bizi nahi dugun, parekotasunean bizi gaitezen. Aurrera begira, hauteskundeak datoz, apirilean, badago Euskalgintza Kontseilutik alderdiei eman nahiko zenieken mezurik? Bueno, etengabe ematen diegun mezua, ezta? Aurrera begira, euskararen normalizazioak erronka oso handiak dituela. Minorizazio egoeran dauden hizkuntza guztiek momentu honetan oso kinka zailak bizi ditugula, minorizatutako hiztun komunitateetako kideok. Globalizazioak, digitalizazioa azeleratu honek oso egoera kezkagarrian edo larrian edo berezian jartzen gaituela, euskara eta gainerako hizkuntza minorizatuak eta minorizatu gabe ere txikiak direnak, minoritarioak edo hiztun ez oso handikoak direnak. Eta orduan, inoiz baino gehiago behar direla politika publiko sendo eta azkarrak honi guztiari aurre egiteko. Eta gainera, honi guztiari oldarraldia eransten badiogu, are eta sendoago eta tinkoago aritzeko momentua dela. Kontuan izan dezatela, esker mila Idurre Eskizabel, Euskalgintza Kontseiluko idazkari nagusia gaur 11 telebistan izatearren. Eskerrik asko zuei ere, beste bat arte. Euskararen aldeko borrokatik, greba feministara goaz, iazko greba feminista orokorraren barkatu haizeak mugituko ditu aurtengo martxoaren 8 errota. Orduko aldarrikapen eta eskaerei eutxiko die Euskal Herriko mugimendu feministak, Adi. Euskal Herriko talde feministek dei egin dute martxoaren 8 kalera atera daitezen, azaroren 30ko greba feminista orokorrean aldarrikatutakoarekin bat egin dute, eta aurten ere Palestinar herriak jasaten ari duen genozidioari babesa emango diote, bereziki emakumeei, eta ostiral honetan, arratsaldeko 7 Antoñututik manifestazioa aterako da Iruñean. Euskal Herriko mugimendu feministako kideak martxoak 8ko egunaren inguruko irakurketa egin dute, bai egun horretarako manifestazioetara dei egiteko, bai aldarrikatuko dituzten gaiak mahaigaineretzeko.
Elena Lopetegik hartu du hitza eta argi utzi du martxoak 8ko eguna ospakizuna baino gehiago borroka eta salaketa eguna dela. Ospakizuna baino gehiago borroka eta salaketa eguna da guretzat. Emakume langileok bizi dugun egoeraren inguruko analisia egin eta urgentziaz hartu beharreko neurriak exigitzekoa. Kaleetan, eragiletan, etxeetan, lan esparruetan, harremanetan, bizitzako esparru guztietan eragitekoa. Eta aurten ere horretara gatoz. Azaroaren 30ean greba feminista orokorrean aldarrikatutakoarekin bat egin dute. Etxeko langileen, egoitzetako langileen eta etxesetzeko laguntza zerbitzuaren egoera salatzeko. Batez ere emakume migratzaiengan, 21. mendeko esplotazio egoera lazgarrienetakoa bizi dutenengan. Horietako askok etxeko langile egoiliar gisa 24 orduz asteko 7 egunetan lanean dihardute. Eta hori onartezina da. Zaintza sistema esplotazioan oinarritzen da, eta batzuek saltzen dizkiguten hitz politek ez digute zertarako balio. EAeko zaintza itunak kritikatu dute ere, ahoa hitz politez betetzen dutela salatuz. Aurtengo martxoaren 8ean, bada aipatu gabe utzi ezin duten beste gai bat. Palestinar herria jasaten ari den genozidio eta sarraskia. Emakumeen gorputzak lehen konkista lurraldeak direla salatu dute. Aurtengo martxoaren 8ean bada aipatu gabe utzi ezin dugun beste gai bat. Eta hori Palestinar herria jasaten ari den genozidio eta sarraskia da. Jala Palestina. Badakigu emakumeen gorputzak direla lehen konkista lurraldeak. Beraz, Euskal Herritik elkartasuna eta maitasun osoa Palestinar herriari. Gaurko egunean bereziki emakume palestinarrei. Aipatu dituzten guztiagatik, martxoaren 8ean kalera ateratzera animatu dituzte emakumeak. Baionan, arratsaldeko 6etan izanen da manifestazioa. Donostian, arratsaldeko 6:30 eta bukatzeko Bilbon eta Iruñean 7:00. Hiriburuez gain, herri eta auzoetan ere mobilizazio ugari egonen dira. Eusko Legebiltzarrerako bozen kanpaina aurrea ez da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara mugatzen, hala antzeman daiteke Bilduko lehendakari Peio Txandianok Irlandara eginiko bidaiatik. Michel O'Neill Ipar Irlandako lehen ministroarekin bildu zen atzo Belfasten eta gauza berea egingo du gaur Dublinen Mary Lou MacDonald Sinn Féin alderdiko presidente eta Irlandako Errepublikako B ganberako parlamentariarekin. Ezker Subiranistaren gorakada izan du hizpide handik. Michel O'Neill gaur lehen ministroa izateak asko esan nahi du. Esan nahi du blokeoak gainditu egiten direla eta aldaketak martxan daudela eta ekidin ezinak direla. Bai Irlandan eta baita Euskal Herrian ere. Aukera izan dugu bertako egoera politikoaz hitz egiteko, baita Euskal Herriko egoera politikoaz hitz egiteko, eta gu konbentzitua gaude apirilaren 21 ondoren ere, alternatiba aldaketa etorkizuna ezkerretik datorrela, burujabetzatik datorrela, bai Euskal Herrian eta baita Irlandan ere. Ekonomian traktoreak Eusko Jaurlaritzaren aurrean bildu dira 3 eguneko protestak hasteko. Uagak eta Trebiño eta Araba landaren alde elkarteak egin dute deia. Etzi amaituko dituzte protestak eta egun horretan gobernuko ordezkariekin biltzea espero dute. Traktoradek mobilizazioi jarraipena eman die Gasteizeko kaleak hartuz. Nekazariek beraien protestekin jarraitzeko martxoak 4, 5 eta 6 traktoradak egingo dituzte. Gasteizko kaleetan egongo dira goizeko 10:00 5 bitartean. Mobilizazio horien ondoren, traktorek Eusko Jaurlaritzaren ondoko zelaian pasako dute gaua. Duela hilabete egin zituzten traktoradek emaitza gabe jarraitzen dutela ikusita, Uaga eta Alaba Trebiño por el Campo elkarteak 3 deialdi hauek burutu dituzte. Eusko Jaurlaritzaren eta Arabako Foru Aldundiaren erantzun argirik jaso ez dutela adierazi dute. Ondorioz, mobilizazioi jarraipena eman diote. Guk arazo handiak ditugu, egon ginean aurekin bilduta orain astebete, alde biak,
eta Euskal Jaurlaritzarekin eta Foru Aldundiarekin, eta ez digute kasurik egin, ez erantzunik emon, eta erantzunan zain gaude, eta orduan egin duguna da orain beste protesta batzuk, ze neurri asko Europatik datoz, baina beste neurri horiek Europa barik bertan eginakoan dira. Protestaren azken egunean, hilak 6an, Eusko Jaurlaritzaren egoitzaren aurrean 12etan elkarretaratzea egingo dute. Ondoren ordu batetan eskaerak egingo dituzte. Beraien lan baldintzak hobetzearen alde, produktu lokalaren garrantzia emanez eta enpresa multinazionalen gorakada salatuz. Nekazariek protestan jarraitzeko asmoa dute. Honela, UAGak, Gipuzkoako EHNek eta EHN Nafarroak martxoak 19an mobilizazioa deitu dute. Besterik ez gure partez badakizue informazio gehiagorako sartu amaika.eusatarian edo kuskuxatu gure sare sozialak. Xiberotxe taldearen beti forman abestiarekin utziko zaituztegu. Arratsalde ona pasa. Zeunden beti ziekin gozatzen, hortaz sekulan aspertzen, Xiberutik bekira beti iruz partitzen, ta sekulako amodioz betek jartzen. Zeunden beti ziekin gozatzen, hortaz sekulan aspertzen, Xiberutik begira beti iruz partitzen, ka sekulako amodioz betek jartzen. Berberak egonen, betxiko gazte berbitokeian, hei, bere beti bero eta berberak egonen, berrantek egin anitzeko benetan. Betxiko gazte